Norreitibilizara. Behin joku bat egiten, horrela zikzak itxurako bat, baina goratzen naiz oso patosa. No está, ni behin bakarrik bilin naiz, ospitalean egon du nintzen aste batez eta ordotan. Jo, bueno, ospital barruan, zen ez kalean. Nik ez dakit kalean nola moldatuko nahi zen. Nik ere ez. Xabierrek errandu gainera kiroldegia bilatu behar dugu. Ja, hori da lehenengo froga, eh? Jarriko gara martxan, honi bueltan ma martza jo. Itxuera, pasa zorna, pasa zu. Gaizki hasten gara. Ez emat ari zein behar dugu txoke. Vale, venga, va. Ai, ama, zinzen. Ostras, ez zaian. Post metro, eta esaten zu. Barkatu, zer da hau? Txapata aurrera eta beste atzea gurpila giratzen da, ez da? Hori da. Venga, orain bai. Hogei metro, mia nekatzen hasi naiz. Imaginatu hola bizi guztia. Gogorra hasi da, frok. Oso. Nola frenatzen da? Abiadura hartzen du honek. Bai. Vale, eta hori nor? Ni atzeraka saiatuko, nizu gara pasago da. Claro, eta hori nik atzeraka Andoni eta inteligentzia. Bai, burua ez dut hilea eramateko orduan. Txoin, ahi ez. Hori, horai atzera? Vale. Hori da. Ufa, distantzia motx bat luzea da, besoak ja hasten zaizkizu nekatzen, hasieratik handa esatezu. Eroitze zaizu errealitatea, baina horrela. Eta horrela denbora guztian, pertsona batek. Osa, izan da, komo psh. Errealitateak horrela bizitu behar dire. Baten handu ni! Frenatzen duzunean, jo, eskuak erretzen dire burniarekin eta, joder, gorritzen dire. Gainera, guartzen baldin bazara, espaloiak badu malda pixka bat atzera. Ja, ai ama! Ez baldin badi oso. Egin bardezu indar gehiago, esku batekin, bestiarekin, baino. Ah, baino, bera noa. Egunero horrela ibiltzea, joder. Azkenian, kaletikan ikusten zuen horbait eta esaten zua, gurpildun aurkian doa. Normalizatua ikusten dugu, baina eskaztak iguztea iden bizitzen. Eta bain hori, ikasten ari geha eta bizitzen ari geha. Iau da kiroldegia. Lortu dugu. Jobar. Bi ordu berandu dago, iritsi gara. Martin, eta supermerkatura llegatu gara, eta hemen zer? Bueno, lehenengo hartu atzian da zen zilak, WhatsAppera bidaliko zuete zerrendatxo bat, erosketa batzuk itxeko. Nik plazan itxengo zuet, plazan irriko plazan itxengo zuet. Ah, bale, gaina usten diguzu bakarrik, ze ondo. Bale, bale. Gaina heldu behar dugu aurkiarekin. Oso ondo, ba, gero arte orduen. Bale, agur. Dikonek ez dakiz zailtasun ukiko duen agian, ez da? Ez du horren zaila izan behar? Bueno, ze Andoni. Banatzea ditugu erosketak? Bai, bertela hor gartuta ez gara moldatuko. Oso ondo, ba, gero ikusten gara duen. Hale, gero arte! Lehenengo gauza, patata frijitu izoztuak 200 gramo. Bale, eta hori non dago? No altura baxu batean, orduan ezin ditut gauza guztiak ikusi. Hobar, eta babagorriak urrutien daudenak. Sartu behar naiz, ja, direktamente oskaiua. Jo, ez bezaia! Altu nahita. Laro, eta masei... Txinaiz, jode, altu egideago makina honetan. Hemen komplikatu zaigu kontua. Barkatu, lagunduko nauzu kroketa batzuk hartzen. Bai. Ez nahi zeltzen. Hori da, bai. Hore, mi esker. Erresa zirudien erronkak, baina gero eta zailago bihurtzen ari da. Nik ez nekien horrelako gauzak existitzen zienik, baino naizu. Ze, ideia ona. Perfecto, oso komoda, no? Venga, gero arte. Guaz, mi esker. Venga, guazen. Agur! Aulkian zaudela esaten ez dugu, zenbat sailtasun, zenbat detaile txiki, azkenean, komplikatzen dizutena, eguneroko gauza normal bat. Aber Martinen anai egartzen garen, ze herria gurutzatu behar dugu. Hori da, eta jasiga lapekin, hau da, neri gehiena gustatzen zaidan, ha? Igual.
igual, karreria pixko bat hartuta. Animo, ba, eman guztia, eman guztia! Ez. Hori ez da modua. Eman guztia, eman. Eroriko zait, seguro. Berdin, oh. A ber, hor, bat, bi. Ei, ze onda. Bat, bi eta, jepa. Venga. Andoniren ideia izan delako, eh? Zer nien nire kabuz, ez nuke pasako. Oida, oso ondo! Hale, baini. Barkatu! Erosketak! Baina nire bastarrera, no! Aldapan gotxi loreari kostatzen zaio joatea, baina aldapan beti ere, nirek ez dut hobekiago ikusten. Andoni, eta aldapa hoi? Haundi egia, nik uste dut, handik igual buelta ematen maldin badugu horrezago izango zegula, eh? Nogueto izango da. Kristona da. Horrezka ira daude?